Eta faktorian gaur gonbidatu Peio Otxandiano EH Bilduren Eusko Legebiltzarreko bozeramalea. Otxandiano jauna, egunon ongi etorri. Egunon mi esker. Gaur goizean baieztatu dugun albistea da, Tubos Reunidoseko zuzendaritzak aurkeztu duela lan erregulazio espedientea lan agintaritzan, azkenean 301 kaleratzez, 285 aurre ikusten ditu, horietatik gehienak 222 Amurrioko lantegian. Espero zenuten puntu ontara iritsiko zela? Bueno, itxura honik ez zeugan, ez? Tubos Reunidosen egoerak. Hau, aurre ikusiteken egoera bat zen aspaldianik, ez? 2019an uste dut parlamentuan osatu zela ponentzia bat Aiaraldeako etorkizun industrialaren inguruan. Eta deno ginen kontziente, Aiaraldeak eta beste eskualde batzuk ere bai, badokatela industria bat, zaurgarria dena. Sektore batzuk oso hilduak eta industria dago transformazio handi batean eta testu inguru mundiala da oso lehiakorra eta zentzu hortan badago industria bat zaitasunak izango dituna etorkizunean eta eskualde batzuk zentzu hortan kaltetuak izango direnak eta Aiaraldea bazen bat, ez? Egin zen eskualde plan bat, gauza batzuk ez dira garatu, ez dira berbeste garatu, etxeko lan batzuk ez dira egin, eta, trampen arantzelek eta zaildu dute oraindik eta gehiago egoera, eta horrek eraman du Tubos Reunidos egoera kritiko batera, ez. Momentu honetan, atera bideak zailak izan daitezke, baina esploratu egin behar dira, ez. Eta zorra birnegoziatu beharko litzateke, edo kita bat egon beharko litzateke. Benetan, plan industrial bat egoteko bideragarria etorkizunari begira eta enplegua mantendu ahal izateko. Jaurlaritzak askotan azpimarratu izan du, zorraren birfinantziazioa eta zorraren zati bat barkatzea izan daitezkela gakoa, eta horreskaria sepiri ere luzatu zaio, zorraren zati handi bat sepirena berarena delako. Jaurlaritza egokiari da planteatzen, kasu honetan zure ikuspuntutik enpresa zehatz honi eta eskualdeari eman beharreko irten bidea? Niri Jauregi sailburuaren pasan asteko deklarazioak harrigarriak egin zitzaizkidan. Nolabait egintzat emate duzu ez dago atera biderik eta uste dut gobernuaren saiakera izan behar dela ate guztiak jotzea eta aukera txikiena ere esploratzea. Uste dut hor, nahiz eta egoera zaila izan, enpleguaren aldeko saiakera eta konpromiso hori mantendu behar dela eta horri utzi behar zaiola azkenera arte. Hortik aurrera, industriarekin daukagun erronka ez da konpontzen plan komarkal batekin, eskualde plan batekin, eta ez da ere krisi egoera batean dauden enpresei erantzun koiunturalak eman, ez? Hori baina askoz gehiago da behar dena. Eta zentzu hortan guk kezkaz ikusten dugu momentu honetan jarraitu beharreko estrategia industrialaren inguruan oraindik ere indefinizio handia dagoela. Plan industrial baten zain egon gara urte bete eta erdi eta plan industrial hori dauzka indefinizio handiak. Proiektu batzuk identifikatzen dira, proiektu estrategiko batzuk, baina hortik aurrera gauza gutxi gehiago. Nik uste du definizioa falta dela norabidean, misioak zehaztean, kolaborazio publiko-pribatua ere nola artikulatu, nola bilatu hor zalantza handia daude. Hemen inbertsio batzuk egin dira Talgon, Aiesan eta baina ematen du pixka goazela saltoka. Ez dagoela benetan oso argi kolaborazio publiko-pribatu hori nola planteatu behar den etorkizunari begira. Eta bestalde ere, etorkizunari begira ezinbestekoak izango dien azpiegitura industrialen inguruan, oraindik ere zalantza asko uste dut daudela, ez? De hecho, eztabaida publiko batzu daude azpiegitura batzuen inguruan, nik uste nahiko deigarria zentzu horretan, ez? Beraz, azpiegiturari buruz ari zara? Adibidez Pasaiako portuaren inguruan dagoen eztabaida, ez? Uste dut harrigarria dela, ez? PS eta PNUen artean nola egon daitekin alako eztabaida bat momentu hauetan, ez? Beraz, uste dut oraindik ere indefinizio handia dagoela, eta momentu honetara iritsi beharko ginatekeela askoz ere definizio handiagoarekin. Aliantza finantzieroa aurkeztu zenean iragarri zen 1.000 milioi euroko inbertsio bat trakzionatuko zuela horrek. Baina oraindik ez daude instrumento finantziero horiek zehaztuta, oraindik ere ez dakigu EPSUek adibidez ze paper jokatu behar duten industria politikan, eta iristen gara momentu honetara non
gure industria zailtasunak dauzkan, eta edozein kasutan transformazio industria handi baten zurrunbian gauden, uste dut etxeko lanak behar beste egin gabe. Testu ingurua momentu hontan gerra testu inguruak baldintzatuta dator, eta enpresa askotan badago kezka, Irango gerrak nola eragingo ote duen, mundu mailako ondorio ekonomikoak jada ari delako gerra hori guzten. Asteburuan leporatu diozu lehendakariari bakearen ekonomiaren aldeko lidergo politiko falta. Zertan igartzen duzu hori? Bueno, adibidez, Ursula von der Leyenek indituen adierazpenen aurrean uste dut egon barko litzatekela bestelako erreakzio bat, ez? Zer esan du Ursula von der Leyenek, ez? Esan du, bueno, Europak asumitu behar duela, gaudela mundu baten, ez dauden joko araurik, eta Europak ezin duela iraganean utzi dugu mundu baten defendatza izan, ez? Eta, bueno, galdera da, araurik ez daukan mundu batean, Europan etorkizuna zein izan daiteke, ez? Eta Ursula von der Leyen izan zen aukeratua baita ere EAJ eta PSren bozkekin, edo beraiek ordezkatu dauden alderdi Europarren bozkekin. Uste dut, Europar interesen aurka egiten duen batzordeko presidenteak alako adierazpen egiten dituenean, egon behar dela posizio politiko argi bat. Ez? Europar batasunak hartu ditu bere interes estrategien kontrako erabakiak. Adibidez, 2025ko udaran akordio komertziala egin zuen estatu batuekin. Gaur egun ari gara estatu batuei armak erosten, estatu batuak arma horiek erabiltzen ditu gerrak egiteko, eta gerra horiek sortze dituzten ondorio ekonomikoak Europarentzat dira desastrosoak. Eta Euskal Herriarentzat ere bai. Beraz, hemen, batasuna eskatzeaz gain Europar batasunari, ez? Eta norait leku komunetako diskursoak egitea zarago, uste dut posizio politikoak hartu behar diela, eta argiak hartu behar diela, eta Europaren autonomia estrategikoaren alde egin behar da, eta Europak hartu behar du posizio argi bat gerraren bueltan, eta bueltatu behar da berrindustrializazio estrategia batera, non bere interes estrategikoak garriko dituen erdigunean, ez? Ez zaizu iruditzen Europak hasierako jarrera hori apur bat zuzendu egin duela egunek aurrera egin ala, aurreko astean iritsi ziren 27 esatera, hau ez dela Europaren gerra neurri batean, estatukideek von der Leyenen hasierako hitzoiek berbideratu zuzendu dituztela? Bai, baina bestelako irmotasun bat beharko litzateke, ez? Osea, esan nahi dut, Europaren etorkizuna dago jokoan hemen. Eta halako testu inguru batean, gerrak sortze dituen albokalteak hain dira handiak, Europak gauza asko izan marko lituzke garbi, estatu batuak gerra batera butzatu baino lehen Europa, ez? Eta zentzu hortan uste dut nora eza izugarri handia dela. Eta Alemania gauza bat esaten du, aste batean, urron gaztean, hitz egin matizatu egiten ditu. Ursula von der Leyenek astakeriak esaten ditu, eta biharamunean, erreakzioak tarteko, hitz egin matizatu egiten ditu. Baina uste dut ez daukagula Europak mundu berri hontan izamarreko lekua defendatzeko eta leku hori garatu hori izateko. Gerra honek sortutako testu inguruaren inguruan Jaurlaritzak maigainean dagoeneko hainbat neurri jarri ditu, lehenengo industriaren defentsarako maila elkartuta, eta gero pasaden asteko gobernu bileraren ondoren 1.000 milioi eurotik gorako laguntzak, abalak iragarri zituen. Norabide honean da? Bueno, asteko ez dira 1.000 milioi euro. Esan nahi dut, 1.000 milioi euroiek ez dira berriak. Hortik 250 inguru dira berriak eta balak dira. Orduan, esaten denean, eskutu industrial bat, jarri du mai gainean, Eusko Jaurlaritzan 1.000 milioi euroetako hori ez da horrela. Hor daude, orain arte, jada definituta eta aurrekontutan zeuden programak, eta beraz hemen egiten dena da, nolabait, gehiago marketing operazioa beste zer baino gehiago, iruditzen zait. Hori horrela, guk arantzelak edo muga zergak jartzekotan zenean Trump lehendakaria bilera arronda bat ditu zuen, orain gontan ez du bilera arrondari ditu. Eta bilera arronda hortan, antzeko neurrien aurrean, ekarpen batzuk egin genituen. Kondizionalitatea behar dela, abalak emateko orduan, diru laguntzak emateko orduan, hornikuntzak ate batzuk birkokatzeko estrategia behar dela, erosketa publikoa modu estrategikoan baliatu behar dela, behar dela baitaren nazioartekotze estrategia birpentsatu, eta zentzu hortan, ez dugu ikusten nobedaderik, mundu aldatzen ari da, estatu batuak ez da aliatu fiable bat,
bueno, Txina bada aliatu komertzial bat askoz ere fidagarriagoa zentzu hortan, eta mundua ekialderantz jotzen ari da, beraz, testu inguru berri honetan nazioarteko estrategia ere pentsatu egin beharko litzateke, eta ez. Hori da, esan geniona, eta nik uste dut berresten gaela zentzu hortan. Hortik haratago. Ondo dago koiunturari erantzutea, eta neurri koiunturala planteatzea industria babesteko eta sustatzeko halako momentu batean, baina hortik harago behar dugu birpentsatu politika industriala. Eta horrekin batera behar dugu pentsatu nola babestuko dugun jendea egoera ekonomiko berri honetan. Hau ez da momentu koiuntural bat. Hau guk aspaldi daramago esaten, ez? COVID-19 pandemiaz geroztik, ondoren Ukrainako gerra etorri zen, hau ja bada testu inguru bat, non konbulsio handiak ezagutuko ditugun eta ondorio ekonomiko kaltegarriak izango ditugun. Ziklo inflazionario berria, bizitzaren garestitza eta beraz, behar dugu pentsatu politika publikoak nola berrantolatuko ditugun eta gastu publikoa ere nola diseinatuko dugun jendearen segurtasun vitala bermatzeko halako testu inguru batean. Eta horri begira uste du falta dela hausnarketa sakon bat. Nik uste dut gainera, urrengo aurrekontuak diseinatzen hasi orduko, egin beharko litzatekeela ariketa sakon bat Euskal Legebiltzarrean zentzu hontan. Nola bermatuko dugun jendearen segurtasun vitala. Eta zentzu hortan, guk aste honetan erregistratuko dugu gai horren inguruan monografiko bat, pleno monografiko bat egiteko proposamena. Uste dugu ariketa hori falta dela, nola egin aurre bizitzaren garestitzeari, nola bermatu zerbitzu publikoak urrengo urteetan, horrek emango baitio jendeari segurtasuna, nola egin aurre etxebizitza krisiari, ze hor jokatzen da neurri handi baten baita ere jendearen segurtasun vitala, eta Eta horri begira, uste dugu, behar dela, sakoneko ariketa bat, hori pleno monografiko baten bidez egin daitekeela. Aipatu duzu, Trumpen mugazergek egoera zaila sortu zutenean, erronda bat egin zuela lehendakariak, Pradales lehendakariak talde politikoekin, oraingoan olakorik ez dela egon. Hori da, distantzia handitu denaren, harremanak oztu dineraren seinale? Harremanak ez dira oztu, harremanak normalak dira, uste gainera baukagula giro bat, eztabaida sano bat posible egiten duen Eusko Legebiltzarrean, beraz, ez dago zentzu hortan inolako arazorik. Nik faltan bota dut, orain gontan, lehendakariaren partetik, alderdiekin harremanetan jartzea, hori bera egin du Sánchezen gobernua eta talde parlamentario guztiekin Espainian, ez? Eta uste dut tokatzen dela. Analisia egin, egoerarena, gobernuak esplikatu ditzala beren neurriak, ze guk irakurri duguna da prentsa bat. Eta horren gainean ari gara balorazioak egiten, baina eskertuko genuke gobernuaren partetik salpen xeagoak eta hortarako tarte bat egotea. Astebete da gaur, gutxieneko soldata propio aldarrikatzeko greba orokorra egin zenetik, zuek bat egin zenuten greba horrekin, eta sindikatuek Confebaski gaurko hitzordua jarri zioten lan harremanen kontseiluan, Confebaskek esan du ez direla elkartuko eztabaida hori jada emana dagoela. Ze desblokeo aukera ikusten duzue? Nik uste dut sindikatuek planteatu zuten bidea herri ekimen legegilearekin bazela aukera bat. Eta modu hortan prozesu legislatibo bat abiatu, eta eztabaida Espainiako Kongresura eraman, egin zedin reforma bat langileen estatutuarena. Eta modu hortan guk eskumena irabazi, bertan dekretu bidez, ezarrealizateko lanbide gutxieneko soldata bat, baldin eta patronalaren beto horrek bere horretan jarraitzen badu. Hori da, hori ziteken desblokeerako aukera bat, baina horri ateak itxi zitzaizkion. Greba orokor bat egonda, nik uste dut arrakastatxua izan dena, eta guk balio politika handia ematen diogu greba horri. Besteak beste, niri iruditzen zait, hemen grebara atera da jende asko, zalantzari gabe bere soldata, lanbide gutxieneko soldata horren oso gainetik daukana. Eta horrek adierazten du hemen badagoela kontzientzia bat, gizarte justiziaren aldekoa oso sendoa herri gisa. Hau da, hemen jentea mobilizatu da sektore zaurgarrienen alde, sektore feminizatuenen lan balditzen alde, eta horrek oso ondo esaten du herri honen alde. Eta uste dut hori balioan jartzekoa dela. Hemendik aurrera, uste dut denoi dagokigula gure partetik hausnartzea nola herri honek, kasu honetan 3 herrialdeek izan dezaketen biharretzi lanbide gutxieneko soldata bat bere ezaugarri sozioekonomikoen araberakoa. Uste dut gizarte
justiziazkoa dela aldarrikapen hori, eta badagokigula halako soldata bat ezartzea, besteak beste hemen bizitza garestiagoa delako, eta berdintasunan ikuspegitik, ez daukalako zentzurik, hemen lanbiarteko gutxieneko soldata ez izatea altuagoa. Ez? Beraz, jarraitu beharko da bidea urratzen. Korrikaren inguruan, korrikak sortzen duen emozio kolektibo horren paraleloan badira hainbat polemika baita ere, bata azken orduotan Nafarroan, zenbait presoren argazkiekin kamiseta dun korrikalariek eraman dutelako lekukoa, Nafarroako parlamentukoa hainbat aldardik ez ezik, Maria Txibite lehendakaria berak ere eskaria egin die korrikako antolatzaileei neurriak arditzatela eskatuz horrelakorik errepika ez dadin. Zure ustez, badagokio AEKari neurriren bat hartzea horrelakorik gerta ez dadin? Korrikan mundu bat kabitzen da, ez? Eta era askotako aldarrikapena ikusten dira korrikan, ez? Kasu hontan gainera esango nuke puntuala dela, ez dut uste behin gertatu da. Zalantza egin daiteke edo behintzat kaldera egin daiteke ia kamiseta hori jasten duenak ze aldarrikatzen duen. Zerbaiten apologia egiten ari den ala besterik gabe presori gabeko Euskal Herri baten aldarrikapena egiten ari den beste elkarro bizitzarako urratskiz hori ere bai, ez? Ez dakit. Baina ez kasutan ez zaitu iruditzen hori AEKaren bizkargainean jar daitekenik. Mundu bat kabitzen da korrikan eta aldarrikapen asko egiten dira, jendeak modu individualean egiten ditu aldarrikapen horiek eta bere erantzukizunez egiten ditu, eta ez dut uste AEKari dagokionik nolabait hastea bakoitzari kargu eskatzen, ez? Hortik aurrera polemika hauek 2 urteri pein errepikatzen diren gauza dira, eta nik uste dut korrikak beste zerbait ordezkatzen duela, ez? Eta korrikaren bueltan hainbeste jende mugitzen da, ze jendeak oso argi dauka, ezberdinak izanik ere gure artean, eta gure artean desadostasunak egonik, eta batzen gaituena dela Euskararen etorkizuna, Euskarak espazioak irabazi ditzala gizartean, eta hori baino gehiago ere, bai, ez dut korrika bihurtu dela metafora bat, herri honen metafora eder bat, ez? Jendeak korrika egiten du, aurrera begira egiten du korrika, etorkizunaren bila egiten du korrika, alaitasunez egiten da korrika, jendea pozik ikusten da. Horregatik iruditzen zait polemika batzuk, pixkat momentu batzuna interesatuak ere badila, eta ez datozela bat gizarte pulsuarekin. Nola nahi ere igandekoaren ondoren hainbat biktimek, eta tartean Tomas Cabelleroren alabak berak baita ere adierazi dute hori ikustea, aitaren hiltzailea lekukoa daraman persona baten soinean kamiseta batean ikustea mingarri zaiela, ez da. Zaizu iruditzen horre berak ere korrikatik aldendu egin dezakela jende bat, eta biktimen, eurek esan bezala, birbiktamizazio bat ekar dezakela. Ba, izan daiteke. Eta uste dut hor, denok egin behar dugula gure hausnarketa propioa, ez? Aldarrikapena nola egiten ditugun eta nola garen empatikoak jende guztiarekin, gure aldarrikapenak uste badu justiziazkoa direla, nola horrek ez duten mintzen beste batzuen sensibilitateak, ez? Eta hori uste dut badela hausnarketa bat planteatu daitekena eta biktimen partetik baldin badator aintzat hartu behar dena. Ez dut uste erantzukizuna korrikaren eta AEKaren esku edo bizkar gainean jarri behar dena. Comisiones Obreras sindikatuarekin izandako desadostasuna ere hor dago, ekarri duena batetik PSek alderdi gisa ez parte hartzea, Comisiones Obreras berak apartheida sinatu du, eta gainera azken orduotan zuei begira Comisionesek esan du faltan bota duela gertutasun bat, ezta? Ez duela dei bat ere jaso bigarren mailako herritar gisa hartzen dituzuela senditzen dutela. Zer iritzi daukazue honen inguruan? Polemika piztu zenean korrikan parte hartzeko deia egin zenutelako, baina zuzenean ez diozue referentziarek egin Comisiones Obreras kanpoan geratzeko erabaki horri. Bueno, gertakariei leial izanik, hemen gertatu dena da, korrika eskatu zila hausnarketa bat Comisiones Obrerasi. Eta Comisiones Obrerasek erabaki zuela korrikan ez parte hartzea. Eta ondoren PSek erabaki zuen korrikan ez parte hartzea. Guk errespeta ez ditu erabaki guztiak. Hortik harago, nik zer egingo dudan elkarrizketa bukatu orduko. Hemendik atera bezain pronto, 3 herrialde hauetako sindikatu nagusi dituko diet, idazkari nagusi dituko diet, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT, eta helaraziko diet guztiei guk hizkuntza eskakizunen afera honi konponbidea emateko planteatzen dugun proposamen zehatza. Honezkero, EAJaren, PNV-ren eta PSren mai gainean jarri duguna.
Hori da, legebiltzarrean erregistratu zenutena, edo moldaketaren? Horren gainean egin ditugu zehaztapenak, eta momentu honetan badaukagu proposama gure ustez inklusiboa dena, dagoen afera honi irtenbide inklusibo bat ematen diona, non guztiok egon gaitezken. Hori da pentsatzen duguna. Zein da kontua? Kontua da, PNV eta PSek ez dutela nahi gurekin eseri afera honi irtenbide bat emateko. Guk publikoki interpelatu ditugu, gaur beste behin egingo dut. Gaur mikrofona hauetatik deia egiten diet EAJ eta PSeri. Eseri daitezen, mesedez, gurekin, afera honi irtenbide bat emateko. Hemen eztabaida bat polarizatzen ari da. Eta guk ez dugu polarizaziorik nahi. Baina pilota, legebiltzarkidean, ordezkaritza daukagun alderdien teilatuan dago. Ze honek behar du soluzio bat. Eta soluzioa da, enplegu publikoaren legearen erreforma batekin, atera bide bat eman behar diogula hizkuntza eskakizunen araubideari. Hori da gure erantzunkizuna, gurea. Erantzukizun horretatik gu proposamena daukagu. EAJaren eta PSren maigainan jarria daukagu. Orain egingo duguna da, sindikatu guztiekin harremanetan jarri, gaur bertan deituko diot Santiri, Komisiones Obreraseko idazkari nagusiari, eta araziko dio proposamena bilera bat eskatuko diogu, eta nahi duguna da, nahi diogu azaldu, zein den gure proposamena, eta nahi dugu esan dizaguten zertan ez dauden ados. Zertan dauden ados eta zertan ez dauden ados. Hori da egingo duguna. Ez? Euskararen alde behar ditugu zubiak, Euskarak behar ditu zubiak eta adostasunak. Baina zubiak dira gurutzatzeko. Gurutzatu egin behar dira zubiak. Eta adostasunak eraiki egin behar dira. Eta horretarako preste egon behar da. Elkarrizketatzeko, negoziatzeko eta adosteko. Eta ez daukana, inongo justifikaziorik, ez dena ulergarrea inolaz ere, da nola EAJ eta PS ez dauden prest EH Bildurekin elkarrizketatzeko eta adosteko. Hemen guk ardura dauzkagu alderdi politiko gisa. Eta afera honi soluzio eman behar zaio lege reforma baten bidez. Beraz, hartu izagun ardura gure gain. Zubiak zeharkatzeko daude eta adostasunak eraiki egin behar dira. Egin dezagun hori. Ez da inolaz ere ulergarria nola PSek eta EAJak nahi duten edo prest egon daitezken adostasun bat egiteko afera honen bueltan EH Bildu bazterru utzita. Horrek ez dauka ikuspegi demokratiko batetik inolako zentzurik. Enplegu publikoaren legea erreformatzea da planteatzen dena, hizkuntza eskakizunei dagokionez, bi proposamen aurkeztu ziren eta tramitatzerako onartu ziren Eusko Legebiltzarrean, bata EAJarena neurri batean tokian tokiko administrazioei nolabaiteko autonomia ematen ziena hizkuntza eskakizuna finkatzeko, eta zuena gehiago zen derrigortasun orokor bat ezarri, eta hortik abiatuta gero tokian edo salbuespenak ezarri eskakizun horietarako, derrigortasun horri salbuespenak ezarri. Orain maigainean jarri duzuen edo egin dituzuen zehaztapenetan zer aldatu da? Guk esaten duguna da, enplegu publiko baterako sarbidean bi hizkuntzak eskatu behar dira. Zergaitik, administrazioa gai izan behar delako Euskal Herritarrekin bi hizkuntzetan aritzeko. Zergaitik, Euskal Herritarrek eskubidea daukatelako administrazioen aurrean gazteleraz zein euskaraz hitz egiteko. Hori horrela izanik, ondoren definitu behar da progresibitate indize bat. Eta da, segun eta ze testu ingurutan, segun eta ze lanbidetan, eta bar, ikusi behar da, hizkuntza eskakizun horiek nola gauzatzen diren denboran. Eta horretarako progresibitate bat ezarri daiteke dekretu bidez. Ezarri behar da dekretu bidez. Beraz, hiru printzipioen gainean mugitzen gara. Bat, hizkuntza eskubideak errespetatu egin behar dira, oinarrizko eskubidea direlako, eskubide fundamentala direlako. Bi hizkuntza ofizialak egoera berdinean, baldintza berdinetan egon behar dira, eta hortik aurrera pragmatismoz jokatu ezagun. Pragmatismoz jokatzea zer den definitu dugu. Hau da, progresibitate indize hori nola ezarriko genuken, ze testu ingurutan, ze baldintzetan, ze lanbide kasutan, hori definitu egin du. Eta beraz, uste dugu hau dela elkargunea. Eta printzipio hauen gainean denok egon gaitezkela ados. Ez dut uste komisiones obrerasek hizkuntza eskubideak ukatzen dituenik. Nik komisiones obreras entzuten du Valentzian, eta joizen zai daukala EH Bildu daukan diskurso, baina are eta aurreratuagoa inkluso. Hizkuntza eskubideak errespetatu behar dira. Bi hizkuntza ofizialak izanik aukera berdinetan egon behar dira. Eta hortik aurrera jargaitezen ados nola implementatu behar den hori modu ambiziotsuan, baina errealistan. Aipatzen duzun progresibitate indize hori,
baldintzatzen da zonaldearen egoera soziolinguistikoaren arabera, epe jakin batzu finkatzen dira, nola? Bueno, hor badaude hainbat aldagai kontutan hartu behar direnak. Eta proposamena teknikoki, bueno, ez da esplikatzen minutu batean, ez? Nahiko genuke, lehenik eta behin, berai esplikatzea zuzenean. Ondoren preste hongo gara hau publikoki esplikatzeko, baina nola helburua den adostea, uste dut, maila pribatuan inbarreko lana importantea dela. Gu saiatu gara EAJ eta PSrekin etengabe, eta ja nekatuta gaude eskatzen, aizuek, gure erantzunkizuna, eta eskiztauka inolako zentzurik elkarrezketari guko egitea, baina ez dugu arrakastarik izan, momentuz. Eta azkeneko entzun nuen EAJaren bozera malea, esan ez, beraien asmoa dela PSrekin adostea, EH Bildu kanpo utzita. Bueno, horren aurrean iniziatiba hartuko dugu. Eta orain, sindikatu guztiekin jarriko harremanetan, eta aurrez aurre esplikatuko digu proposamena. Eta nahi dugu, esan diezaguten zertan dauden ados eta zertan ez. Arrakastarik ez badipaukagu urrengo gunetan, urrengo urratsa izan daiteke, gizarteari esplikatzea, izuek, guk horrela ikusten ditu gauzak. Gure ustez hemen badago konponbide bat, izan daitekena inklusiboa. Ez gaude kondenatuta polarizaziora. Guk ez dugu polarizazio nahi Euskararen inguruan. Baina horretarako, erantzunkizuna alderdi politikoena da, lehen instantzian. Eta erantzunkizun hori geure gain hartu behar da. Eta uste dut arduragabekeriz jokatzen ari direla batzuk hemen eztabaida parlamentariari uko eginez. Beste bi gauza esan nahi ditut. Orain, demokrazian sakontzeko ponentzia planteatzen ari gara. Baina demokrazian sakontzeko sofistikazio handirik ez da behar, kasuan. Kasu honetan, gu alderdi politiko zorgatzeizkio eztabaida parlamentarioari. Eta hemen batzuk ari dira eztabaida parlamentarioa ukatzen. Eta eztabaida bat sekuestratzen. Ze, EAJ eta PS ez daude ados. Baina EAJaren baitan ere ez dago adostasunik. Eta beraz, egin behar dena da, bakoitzak esplikatu behar ditu bira argudioak parlamentuan, eta gai izan behar da, bestenak entzuteko. Eta horren gainean saiatzeko adosten. Eta hori da momentu honetan ukatzen ari den ariketa. Eta hori arduragabeke handi bada. Eta bigarren gauza. Nik faltan sumatzen dut afera honetan lehendakariaren lideroa. Ze hizkuntza eskakizunen afera honek sistema instituzional guztiari eragiten dio. Guztiari. Udalei, non udal gehienak asko EH Bilduk gobernatzen dituen, horreitik ez dauka inolako zentzurik EH Bildu bazteraren ustea, ez da bai dontan, ez beste batzutan noski, foru aldundiei eta Eusko Jaurlaritzari. Eta beraz, lehendakariak zerbait izango du esateko, afera guzti honetan, ez? Edo horrela luzatuko dugu blokea hau noiz arte. Eta bitartean, eztabaida bat, gizarte mailan polarizatzen ari dena. Ardurak hartzeko garaia da, eta gure ardura da, afera honi soluzio bat ematea. Eta hortarako, badakigu ze lege erreforma egin behar den, aditua pasatu dira parlamentutik. Entzun ditugu, beraz, gure gain dago soluzioa. Azken kontu bat, autogobernu eguneratzeko negoziazioen inguruan, nobedaderik ez dago, udakigula behintzat, eta azken aldiko adierazpenak entzuta askotan inbertsioa ematen du, eztabaida nola itxi ari zaletela gehiago hitz egiten inor agertu gabe akordio ezaren erantzule gisa. Inondik inora ez da hori gure jarrera, eta gainera guk oso argi daukagu, hau dela eztabaida zentrala momentu honetan. Ez dut ezer berririk esango, ez dudalako diskrezioa hautsiko beste behin, baina bai egin nahi dut, eta aprobetxatu nahi dut reflexio bat egiteko. Urrengo 25 urteetan mundua zehara aldatuko da. Matriz energetikoaren transformazio bat ezagutuko dugu. Orain arte humanitateen historian 3 aldiz gertatu eta hau laugarrenan litzateke. Adimen artifizialak aldaketa antropologiko bat ekarriko du. Aldaketa klimatikoak paisaia aldatuko du eta ondorio lazgarriak izango ditu. Gure paisaia soziala aldatuko da migrazioen ondorioz. Eta mundu mailan, oreka politikoak eta botere harremanak bir orekatu egingo dira horrek esan nahi duen guztiarekin. Halako testu inguru batean, 2 eskala dira importanteak erantzat bat kontinente eskala. Hau da, behar dugu Europa, Euskal Herriak Europa behar du. Burujabetza teknologikoa gauzatzeko, burujabetza energetikorako, elikadura sistema transformatzeko eta bar. Eta bigarren eskala funtzionala Euskal Herria da, 0 kilometro eskala da. Oso importante izango da gure eskalako mundu batean. Burujabetzaren inguruko ariketa momentu honetan eta estatus politikoaren inguruko ariketa momentu honetan da pentsatzea aldaketa aro honetan ze gaitasun politiko behar dituen herri honek jendartea babesteko, euskal gizartea babesteko, bere nortasuna erreproduzitzeko
eta ongizatea bermatzeko. Hori baino, eztabaida importantea horik ez dago momentu honetan. Eta zentzu hortan ere, iruditzen zait, gobernuaren eta lehendakariaren beraren begirada dagoela oso zentratuta iraganeko agenda batean, eta da, Gernikako estatutuaren kompetentzien transferentzia, baina hori da, orain dela 30 urtetako eztabaida bat. Eta alako mundu batean, alako aldaketa inbortitzen aurrean, etorkizuneko eztabaida da, ze burujabetzan baia, ze kompetentzia eta ze blindaje behar ditugun, esan bezala, ongizatea bermatzeko eta gizartea babesteko, ez? Hori da, daukagun eztabaida importantena, eta guk begirada horrekin ari gara saiatzen eztabaida honek izan dezan erresoluzio bat urrengo hilabetetan, eta behingoz desataskatu dezagun 4 legislaturaz rotondo batean bueltaka darabilgun eztabaida. Peio Txandiano, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramailea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzegatik, hemen utziko dugu, dei asko dauzkazu orain egitekota. Hori da, mi esker zuei, eskerrik asko. 9 jo berri dira.